después de años preparándolo, ha llegado el día grande. Sí, la verdad que sí, ¿no? Que para mí es un día hoy que no esperaba llegar, bueno, todo el mundo sueña con él, pero bueno, la verdad que me ha llegado pronto, no sé cómo, pero la verdad que estoy súper contento, feliz por estar hoy aquí, muy ilusionado por como esperando que salgan las cosas bien y ojalá pues después de aquí a 2 horas pues estemos más felices todavía. ¿Cómo estáis, Titi y tú? Bien, de momento tranquilos, ¿no? Estamos poniendo los tacos como todos los días, la semana la hemos llevado tranquila, bueno, hoy ya sí que se empiezan a notar los nervios más que la semana que los días anteriores, pero bueno, ya estamos otra vez ya preparando, esperando que espere, que empiece el partido y la verdad que con ganas ya. David, suerte. Vale, muchas gracias. A ti. Bueno, Aritz, ze gorputzaldi ekarri du hain garrantzitsua den partidu baterako? Bueno, ondo, momentuz patxada, ez dagoak ipintzen, eta bueno, ja laster berotzeko ordua behelduko da, eta, bueno, sensazio onak. Egun handia da gaur. Bai, bueno, binakako finala, eta partidu politxe guztu geratu dela, eta aberla Europartidu matitzen duen, jendia gozatzen da ben, eta bueno, bakoitza dakigu zeinek irabazien nahi da ben, osik hori ez dut esango. Xala, nola ikusi duzu? Bueno, ondo nik usteot. Azte guztian da oso ondo entrenau da, eta nik usteot konfiantza zeltzen dela final ontara. Zurte izan. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Hori esek beraz, bi atzelarien adierazpenak, pilotalekura iritsi eta galtza zuriak... Bueno, pilotalekua goraino beteta dago eta artekariak ere uste dut gaur lan asko izango dutela. Orain arte behintzat ozen ari direlako. Eta ea Aitor Zubietarekin hitz pare bat egiten ditudan. Aitor, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, esan zizuten, egingo alde guzu botellero lana, baietz erantzun zenuen, eta orain ardura pixka. Bai, beti, tentsio puntu hori beti duzu, baina, lagunek hola eskadutako zerbait, beraiek ala hobezela pentsa bat zuten, nik gustora, ez? Ondo daude mutilak? Bai, oso ondo, nik uste dut asko oso mentalizatua dago, eta hip jokatzeko askokin, ez? Sentio horretan nik uste dut sartuko dira partiduan, eta giro honekin, nik uste dut ziur partidu nahiko dutela. Suerte izan zure partitik ere. Ba, eskerrik asko. Aitor Zubieta, Xala eta Laskurainen botillero gaur. Xalak Aitor botillero zuela irabazi zuen. Buruz-buruko txapela ere. Eta Laskurainek ere tratu ona dauka Aitorrekin, eta bien artean Zubietarrari proposatze erabaki zuten. Errioxarren kasuan berriz gauzak argi zeuden. Joaquin Plaza izango da. Beti bezala, euren aholku emaile, orantxe elkarri bostekoa eta besarkada bat eman diote. Bi botilleroek. Hor duzue, Aritz Laskurain. Merino gaztea, irribarretsu. Irudi horietan ez du ematen, oso urduri dagoenik. Gora begiratu eta ikusten duenaz arro dagoela ematen du. Ekarri duen jendetza, sortu duen giroa, piztu duen ilusioa. Txapa airean, lehenbiziko sakea, urdin. Titin hirugarrena emango dio, hasiera. Biarriztik etorria. Eta Jose Luis Bilbao, Bizkaiko aldun nagusia zuen ondoan. Hasi da, 2012ko binakako partida nagusia, final handia. Titin erasoan, eutsi Xalak. Merino, bostetik atzera, erdi-erdira. Bederatzi terditik, Jaso Laskurainek. Bolea gaiztoa eta tanto. Ongi iritsi da Laskuraine, baina pilota azpi-azpitik zijoan, etzen erraza horri eustea. Hala bildu beharreko,
eta altxaberrekoa, bildu beharrekoa. Josean, gaur berritasun bat badiagu, 11 aldiz aipatutako kontua, sakez egindako tzat apuntatzen direla, gure kasuan eta beste komunikabide gaur lehendabiziko aldiz bereizi egingo diagu. Sakez apuntatutakoak merezi dutelako eta gainerakoak errestoan utz. Oso ondo jutz izatak, Bueno, sakek indakotzat apuntatu izan dizkio eta asko ez baitide indako, galdutako baitie. Eta historian beti alaxe apuntatu izan dira komunikabide guztietan, garai bateko egunkarietan ere sakez hainbeste eta han ere izango ziren. Eraman beharrekoak makina bat, bueno, geu izango gara berritasun hori bereizketa hori egingo dugun lehenbizikoak gaur bertan hasita, binakako final handian hasita. Eta hor Titinek punpalaster ezin izan du eraman. Hain ondo modulatzen jokaldiaten, baina horranketa... Hartu behar izan dik, Leku txarra hartu behar izan dik. Korea Felices Lópezen mezua, desde Laredo, aupa Titini Merino. Miguel Arretxeak berriz, Parisen eguraldi ona, baina pilotari begira. Ea gorriek irabazten duten. Xalaren lehen sakea. Erdi-erdira, bederatzitik, erantzun Merinok. Eta Titinor kontraerasoan saiatu da, efektuarekin. Jokaldi gaiztoa zijoan, baina txapa jo du, goiko ertza. Buruz-buruko txapelduna. Titinek bolea zerantzun dio. Eraman olabait, If. Atzera Xalak. Merino. Bederatzitik, Eraman. Bederatzi terditik orain. Ifek atzera egin behar izan du. Aztertutako pilota, Eraman, atzelari Errioxarrak, Lasku, lauterditik, ederra pilota gara. Ederra. Jaso Merino. Xala. Punpalaster Jaso Titinek hori ere etzen erraza. Atzera Ifek. Gantxoa. Atzera Titinek. Earki bi atzelarik gozatzen, duike, pelota urrutik hartzen, eta Xala ondo hasia ematen diz, baina arte Titini berriz ezin asmatu, zertan, baina hasi bakarrik egin gaitu. Hor Xala ondo haidek, batzutan luzatzen, bestetan erdi hor bintartea moztu nahien, eta pelota ondo mugitzen haidek. Ongi Laskurain. Oso ondore, bi atzelarik, Baita Merino ere. Erpiaritz, pilota gara, bikaina. Oso ongi erantzun dio Merinok ere, kendu. Asku, seitik, astindu eta 8 terdira. Xalak sartzeko modurik ez. Dotorea izan da. Benetan dotorea. Ados jaun Andreok, ados. Bigarren berdinketa, hor duzue. Lehenbiziko bietan ez du asmatu, baina hau ez da kokiltzen. Titinek ez daki bestela jokatzen. Beti erasoan. Eta hau oso ona izan da. Xavier, ondoan Miguel Merino du, Daviden anaia. Miguel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, el partido no ha hecho más que comenzar, sensaciones. Bueno, está siendo un partido peloteado, muy largo y pues eso, yo creo que así va a ser exigente todo el partido. Los zagueros han empezado bien. Sí, han empezado a un ritmo muy fuerte y eso, a ver si aguanta más mi hermano que la escuela ahí. Es que ricas con Miguel. Vale, gracias. Titinen sakea. Eraman Laskurainek.
6 terditik, Sora luzeko atzelaria. 7 terditik Merino. Ezker Ormarantz. Titinek txokora. Xalak igarri egin dio eta osko urruti jarri du pilota. Hori da ezkerra. Hori da ezkerra. Berriz ere, erraztasun eta motorezia. Eta gainera bazterretik bazterrera. Pelota ikusgarri jotzen nahi da, laskurain, asko gozatzen da nola, nun jartzen nahi dan pelota, Orain ere ze erantzun eman dio Merino, eta beti ezkerrez jota ere, beti ezker Ormarantz askotan behintzat. Beste hainbat ezkerron ere ezagutu ditugu, Ladis Galartzaena ikuskarria zen, esate baterako, oraindik ere brillu gehiagokoa nahi baldin baduzu, baina arpilota asko ireki egiten zuen posturagatik. David Merino berriz ezkerrez ere, ezker Ormarantz pilota asko jotzen du. Titinen bolea. Merino. Xalak ez du orain honetan ongi jo. Eskuinez atzera. Atzera goi joaten ez dio utzi treziotarrak. Xalak ireki. Txartzat eman dute. Txartzat eman dute. Bai. Txartzat, bai? Nik barruan izan dela uste izan dut. Xala orain konturatu da. Nien neu ere harrituta nengoen, Xalak ez dute protestarik egin behar. Niri zuzenean barruan iruditu zait, gero ez dakiz zer izango zen. Hor galdu egiten dugu. Beste errepikapenik ez aldugu, lankideok. Hemen. Barruan, esango nik epaia, ikusitare. Dudekoa, balite, ukitzare, Ez dakit hor errepikapenak zalantza hundiagoa utzi dizkit. Hor barruko kantioia ukitu duela esango nuke. Bolea zerantzun Xalak nahita irekiz. Hor ere sartu eginda. Titin. Atzera honek ere, eta bizi. Eutsi Lasku. Bexamarretik Titinek ireki. Gantxoz. David Merino. Zazpi terditik, Geharki. Oso ongi Laskurain ere. Xala ahal izan duen moduan sartu da. Ezker Ormarantz berriz ere Davidek, eutsi Lasku, Geharki. Bete-beteko partida ikusten ari gara. 116 pilota dagoeneko denera. Titin, bizi, eraman Xalak. Atzera Lasku, Sotamanoz ongi. Erki moldatu da. Daviden ezkerka da. Zaio behar bezala sartu eskuan Titini, atzera Xalak. Partido asko gogortuko ala iruditzatak nahi Galartzai bezala, bat bikote urdin, bikote gorri, Xalare askotan, Titinik ez joku egitek, askotan. Bera ere alduen neurrian ari duk, atzera jotzen. Luzatzen eta gogortzen da, nahasten da, laguntzen da. Guain arte errematen da sartu honezik erik asmoatu, ezkergan txotuta, baina betiko nahasten aidek, eta bai, aukera pelota hona ikusi du, hor botea eta atzea pelota gamatona jotzen. Baina bere joku ez den normalen, botea eta jotzekoa eta atzelari kastiatzekoa. Xalaren txapagainekoari erantzun Titinek, Laskuk laut terditik atzera ezkerrez. Aztertu gintzaio Xalari. Nahiko alanekin David. Atzera Laskuraine. David Merino, beratzi eta laurdenetik, eutsi, Geharki. Lagundurin da, Xalak hor pixka botea partidu gogorra izango eta.
Titin. Txokoan ederki pausatu du. Oso erremate ona. 4-2. Lehen da biziko aldiz, bi tanturen aldea. Atxeden ofizialik ez dute eskatu. Baina zentzurra freskatzera etorri dira. Lau pilotariak. Pello Urreiztik. Trentotik, Italiatik bidalitako mezua. Epa Xavier, Trentotik, Aupa Xala eta Laskurain. Esarkada bat familiari eta Garaziri Iñakiren partez, eta nire partez, nire familiari. Eman daba. Beira, armailetan zerolako giroa dagoen. Atxeden igartzen ez duen abes batza ekarri dute. Bilarde torre ingurutik. Bai, baina tantoa jokoan denean isilik egoten dira eta hori da benetan ondo animatzea. Atzo Labriten ez delako izan zen. Pilotalekuko oiturarik ez duen eta kirolau ezagutzen ez duen jende asko, joaitan baita horrelakoetan jende berri asko. Keinu Titinek, atzera, Merinok, ezker Ormarantz, gaizto, Laskurainek eraman nahikoa egin du. Eta gero Titinek eskuinez. Ezin gehiago egin. Merinok jaso, erra, zazpitik, Atzera Xalak, ean oraino doan hau. Errebotean eurtu du Merinok eta bikain erantzun dio goiko posturan ere. Ezker zoragarria baitu mutilonek. Eta orain eskuinez begiran on jarri duen. Begiran on jarri duen eta tantoa berak egin gainera. Hasiera ikeragarri, tantoa ikusgarri jokatu du. Ezkerrez eraman dituen pilotak eta gero eskuinka da hori zer izan da. Eta Ezker Orman sartu eta tantoa urdin 5-2 lehenbiziko etenaldia eskatu du Aitor Zubietak iragarkietaragoaz. Xalak boleaz erantzun dio sakeari, nahita zabaleratu, horreztu gozatu. Merinok hor bai. Titin, Txokora. Atzera Ifek. Ongi Laskurain. Hortzi terditik Merino. Apal. Atzera Xalak. Ezkerra idea, ez behar bezala joa, eta Merino berriz ere agintzera pasaliteke eskuinkada ona, jaso. Zora luzeko atzelaria. Gora joan zaio, laburrantxean geratu zaio. Xamar, gerri bikain zartuze galare. Baina, sorte txarra ebaek, motxantzen gelditu batik. Eskerrik asko. Zui eskerrak, haupa Lasko, eutxi Lasko. Titinek boleaz erantzun, Xalak Txokora ederki 4-5. Ezker Ormari txatxirik joan da pilota hori. Ezker Ormari paraleloki eta Titinek ezin alegindu da, baina ezin eraman, 4-5. Jokaldio behetik. Eta arriskutsuek, hemen boleaz 6 kuadroti sartzea, bat Titin. Hor motxantza aukelako bolea eta ezin dulako kendu. Eta gero atzelari atona aukelako bai. Atzelari Merino erakusten ari dek, ezkarra horrekin pelota hemen atzetik ondo eidara kentzen da, nik pentsatzen direz dula gehiagin sartu behar. Iñaki Debarbajerisek Mexikon Pueblan Xalaren demostrazioaren esperoan gaude, dio, haupa Basaburua, haupa Iñaki. Ondo eskatu behatzeti aurrea. 10. kintzea jokoan. 10-etik Merino, zazpitik Merino. Titin, jokoan luze.
Hor ere sartu eginda, bien tartera bizi. Eutsi Xalak, sotamanoa Titinek, ederki gozatu du. Laskuk denbora badu, 8 terditik, Eutsi. Arro, ederki. Merino, erdi-erdira. Xalak, Titinik pasa egin nahi. Sartu eginda. Triziotarra. Diru Agorri. Diru Agorri, 4:05. Lan asko iten nahi de Merino, da lan asko inberko dik, eta alde hortatik ongolan ikuste ikara pizka bat. Botea eta hor askoz gehiago launtzizio, Xalak, okun gehiago sartzen nahi de, dauneko pelota gatan alde ekentea ziak. Eta horren bidezia azte gaina, eta ikusin beharko dik nola aguantatzen duen partido luzatzean Merino biharnak. Dena, baina batipar Merino biharnak lan gehiena beha iten nahi delako. Titinek ireki. Jokoan eta ederki utzi du. Ederki utzi, baina efektu handiarekin. Nik lotan handiela, Laskuraino, Eusainik etzio degartu, Bai, Laskuraino kun behar di pelotorta. Eusainik etzio degartu, ez batak eta ez besteak. Eta kinuitio bali badu, Xalatzeaka. Uste Laskurainek horretzuela, espero sartuko zenik ere, ez dela abiturei. Ongi utzi du, eta gainera ezker horma jo duenean efektu handiarekin zijoan, eta bertak geratu da, baina... Iru kuadroa. Pablo, arratsaldeon. Bueno, gauza gondo hasi dira, ez da erraza izaten final batean gauza gondo hastea. Baina gaur gauza gondo hasi dira eta nik uste dut partido ederra ikusi dugu. Gehien asmatzen duenak horre gongo dela, ez da atzean be ikusin behar, ez? Merinori asko kargatzen ari dira, eta bueno, nik uste aguntatuko duela, ez? Partidua nahiko gorra doa. Hori ere antzikoa zijoan, Titinek Xalak erantzun dio, Titinek gantxoa. Merino, bote handia egin du pilota horrek. Bote handia egin du bakarrik, bote handia hartu dikia dauneko, Aldatu egin da pilotaren portaera. Oso itxusi ematen dik. Oain bote ikera egin dik. Orain ja erabat itxusituta dago pilota. Zazpitik Merino egurrean, noin jarri duen. Markatutakoa izan da, eta bizi gainera, baina txapara joan zaio Titini. Eta lehen Mexikotik jaso dugu agur bat, orain beste bat, eta poz handia eman dira. Xalaren sakea. Ederki irekitakoa, haze pilota eman duen Titinek, ikaragarria. Kontuz Lasku, ederki moldatu da, Titinek eskatu. Bai, eta ezin eraman. Baina hor Xalagatzea, indik eta ia petxatzen din pelota porein behar zula, baina lasai hon behar dik. Pelotoitan atzelari ane hon behar dik, beti. Xavier, Miguel Capellan hemen dut nirekin. Miguel, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. El que quiera llevarse las chapelas a casa va a tener que sudar y mucho además. Sí, una final es una final. El que ya está ahí dentro jugando una sabe lo que estoy diciendo. Hay muchas cosas, muchas emociones y mucho en juego. Ahora mismo, pues fíjate, están prácticamente ahí y yo veo la final muy igualada. El corazón lo tengo con los míos y bueno, ¿qué te voy a decir? Nada, que disfrutes. Sí, lo estoy pasando bien. Venga. Miguel Capellan, Errioxak eman dituen 3 txapeldun handietako bat. Binakako txapeldun izana da, Miguel Capellan Erbiastarra Ruben Belokirekin irabazi zuen. Urte batzu pasatu dira. Eraman Laskurainek, Titinek ireki, ez behar beste. Eutsi Merinok. Pelota gaui, Jaso Titin horreztu barkatu. Baina ikusi alduzuen noraino joan den.
aurreko hormaraino bertaraino. Gaztek, behiratu. Ez behiratu lautik sartzen denean. Ez, hoi ikaste irutarditik sartzen da, hoi ez ikasten, batetik, kuadro batetik sartzen. Batetik ez, aurreko hormati bertatik sartu da, bertaraino joan da behintzat. Oraintxe ikusiko dugu errepikapena, begira, Laskuraini baztertu egin zaio, eta hor senak eraman du Titin aurrera, eta begira, nondi sartu den, noraino joan den. Aurreko hormaraino bertaraino. 8 eta 6 aurretik dira, berriz ikusiko dugu. Beste kamera batek eskainitako ikuspegiaren bitartez. Noraino joan den, erra. Asier Albert. Bidali mezuak, eitb.comen bitartez. eitb.com, kirolak zuzenean. Eta hor, iruzkina idazteko tartetxoa daukazue. David Merino. Eskuinkada luzea bai, ezker hormara ez, oraingoan arazorik gabe erantzun dio Laskurainek. Ies egindakoa kontuz, ongi moldatu da Xala. Ongi. Lapurtarra. Ariz Laskurain. Etzekit behin pelotan hau Titinek eta teaio baino, hau ez lehengo boten ondi du. Hau gorriena da. Hala maten dik. Alba duzu, bai ez da ezazu gero epailearekin koldo. Pilota zaila zen hori, baina ongi atera du Davidek, ezker hormatik. Aize obligatzioekin. Titinek baino hortxe, nahasi, jokue, defenditu, lagundu. Laskurain ere mugiarazi. Baina bai, beak 6 tanto izkegin dago, da Titinek. Xalak bakarra, Jose. Bakarra. Aukera gehi izaten ari da Titine, hoi izan behar dik. Un palaster Xala. Nik uste Laskurain oso ondo jogatzen ari dela, baina Merino oaindik gehiago jogatzen ari dela. Diferentzi markatzen ari dela. Zortzitik, ja. Bikain berriz ere. Ikusi alduzu zer egin duen. David Merino. Zortzitik pilota gozatu, goiko losak aprobetxatu, eta zazpian baztertu, eta tanto. Bi egindako baditu David Merino. Xalak baino gehiago, pentsa. Zintzurra freskatzera doaz. Pilotariak, baina esertzeko asmori gabe. Lorena zen pilota hori. Hau da. Miarritz Jaialaiko presidente ikusi duzue hor, Etxeberri Andrea. Eraman, atzera Xalak, Iaso. Titinek boleaz, altxabai, baina kanpora doa hori. Usteko saltzen hobea. Bai, nahi ala ditzatak. Ia jarrita zeolako. Errebotean sartuko zelakoan. Irudipen horrekin sartuko zen. Aurreko gertakariekin eta ikamikekin ere lat sufritu zuten. Gero garaipenak. Denak gainditu zituen baina, garaipenaren pozak. Final estua doa. Zabalik. Aukera guztiak. Eta partidako 17. 15 jokoan. Merino. Alde derra badago pilota batzuetatik bestetara. Ondia, hau erra da. Pilota naturala, bota erdikoa. Ondo Laskurain. Azkarkada ederra Merino. Titin urrundik. Xalak atzera.
zeiten nahi da ezkerrakin, Horrekin kentzea Bilatu zailagoa zirepa da, ezkerra baina- eta laskua inda baita xalare, pelotaka eharra jotzen nahi ditu, baina atzeti eraman bagarri, ez denak entzen nahi dek, denak. Bati bat ezkerrakin. Eta orain eskuinez. Eta orain pilotaka da ederra berak jo. Askurain. Lan ona egiten Soraluzetarra ere. Titine txokoan ezin hobeto pausatu du. Nondik, Nondik, etenaldia nahi du. Etenaldia behar du. David Merinok, ala ez. Ez. Titini deitu egin dio, etortzeko esan dio, baina ze pilota atera deliberatzeko da. Ez etenaldia behar zuelako. Eskatu dute Etenaldia azkenean gorriek eskatu dute, iragarkiak. Iñaki Arrizabalagak, Torrela Begatik, finala eitb.comen bitartez ikusten. Aupa Titin eta final ikusgarria izan dadila. Bi etenaldi izan dira orain arte, biak gorriek galdatuak. Atera dut Titinek. Goleaz erantzun. Ifek. Ezkerkada ikaina. Kaitzeko pilotaka da. Bazterretik bazterrera ezkerrez. Beharki eskubize, berri esartuz. Txispakin zeago zurrutik hartzen dik. Bi atzelari bakutze bestiron ikeragarri jokatzen nahi dut, Biek. Titin boleaz. Askurainek ezin eraman. Ongi joan da. Baina hor iritsi eta gerri sartu eta eutxi eta inbertzaile pelotoi. Ongi joan da eta irten ere nik uste. Aritz Jamarrek. Agurrak erronkaritik. Aupa Titin eta David. Txapela merezi dute eta Estrada, bai. Luze ez barro. Bueno, atzo garaipena lortuta, gaur finalaz gozatzeko moduan dira. Eta hor Xalak boleaz oso gaizki jo du. Eta orain arteko alderik gaundiena. 5 tantuz aurretik dira. Baino, tanto bukatzeko garaien da inspirazioa eta zuloik ez ikusten da laguntzen da saiatzen ari de, baino ikusten dek ez daula bepuntxuiko benen orain arte behintzat, eta txapelketa guztien da gaur mendi aurrea aldatzea zail izango dut. Logroñon esate baterako bikote honi berberari irabazi ziotenean orduan asko jokatu zuen, eta baina estabil inspirazioet eta jokoz estabil puntu gorenean Xala. Baina oraindik argi. Ederki pausatu dut Titine gau ere, txaparen gainean hilda utzi du. Hilda, 13 eta 7, eta hauek bazoa zago zen. Baziko azteketat esaten nahi nahi zena, bi partidu honetan Merino, bi atzelari gaituk asko jokatzen dio Merino, nagusitzen da askoz gehiago jokatzen dio. Hirugarren etenaldia eskatu du Aitor Zubietak, iragarkiak. Ari dira, lanean, Jo eta Su. Joaquin Plaza hor ari da. Alegin betean, atzo Ceciliorekin promozio txapela lortuta gustura. Eta gaur berriz txapel nagusiak oso ongi bideratuta. Badakigu denoi etzaizuela oso gustagarri gertatzen Errioxar teknikoaren estiloa. Pilotalekuetan egia da, oso berria dela. Baina ikusi behar da nola estimatzen duten mutilek eta giroa sortzen eta taldea sortzen eta jendea motibatzen eta omen du aparteko doain bat mutil honek. Eta gaur txapel hauek irabazten baldin baditu. Giro izango da Joakinekin. Begira, garaibateko argazkiak Artziarinho, Gorostiza. Aritz Laskurainek larri erantzun dio sake horri. Laskurain, zazpitik.
Nor baino nor gehiago bi atzelaria. Laskurain. Aztertutako pilota hori ere, baina jaso. Xala, Nora Gaiz. Horrien tartean jarri nahi izan du pilota. Gantxoa, bizia ongi gurutzatua, Titinek eraman, boleaz ez. Azkenean bebetik, txokoan utzi, Davide garrapatu hori ere. Atzera Lasku, Titinek jaso. Atzera Xalak, pilotaka da, ederra. Titinek hori ere eraman. Una urreaino. Atzera berriz ere Ifek, Titinek boleaz hori ere jaso. If, zer egin behar du, berriz ere atzera arro-arro, gaitzeko pilotaka da. Seiter ditik boleaz eraman Trizioterra. If, beste pilotaka da hori bat, baina hori zeruetara joan zaio. Armaietan jende asko zutik. Hamalau eta zazpi, Xalak ezin du zulorik ikusi, bakarra du oraindik egina. Bakarra, airez, galdutakoak 3. Elena Azpeitia, labur-labur, norekin zaude? Erotuko zezkigu, hemen Armailaren goialdean dauden hauek. Agustín Ibáñez, Titín Segundo. Buenas tardes. Buenas tardes. Estás más sudando más que ellos. Bueno, yo creo que parecido, ellos también están sudando más y yo aquí estoy un poco más tranquilo que ellos. Pero bueno, esperemos a ver que merezca la pena sudar. Está bien encaminado. Sí, ahora hemos dicho que están todos seguidos y yo creo que la pareja azul de la Oreja está jugando bastante bien y bueno, pero hasta que no se vea el 22 no se puede decir nada. A seguir animando y sufriendo, es que ricasco. Bueno, muchas gracias. Titin bigarrenaren hitzak lasaiago dagoela esan du, baina nik uste pilotalekuan ez dela izango bera bezain urduri dagoenik. Oso mutiko bizia urduria da, honen egon ezina ikustekoa izaten da. Titinen bolea, Xala jarrita dago, atzera. Xaparen gainean gantxoa, baina gurutzatu gabe. Merino, erki. Aztartutako pilotak ere zoragarri ateratzen ari da. Ikeragarrizko lan egiten ari dek, Merino harritutan etxe. Gantxo ederra Xalak oraingoan bai, baina Titinek jaso. Zabalean naita luze, ederra. Tanto zoragarria izan da. Bai, bai. Orain arteko tantori gorena. Justu alamatek, hauxe izan da. Ez egin asmoatuko duen hemen jaurrea, baina... Eta hartu errazokek, partiduko zea, zama, beak zauke gauztea, hausi beharra, bikote gorrin. Sakeak 8, erreferak 14. If, ara. Ezker Orman, jarri du Titinek, eta Agassi atera Ezker Ormatik. Xalak, arazo handia izan ditu bintzat. Ikaragarriak eraman ere ez du egin ez da altxa ere. Ba, egainatzen velozidarik eta bate pelotorre, baina nik uste hor eskarpaeten oso Biurri zijoan hori bai. Eskarpaeten, Eta gero Titinek efektua eman dio. Eta erabat erori da, bai. Dira, Titin eta Titin. Gauzak zaile jarri zaizkio. Bai, orain do, baina ikusi zer gertatu zen. Azkeneko partiduak. Nola zen. Eskerrik asko Maite. Bai, zuri. Bai, Aimar Olaizolaren kontrako buruz-buruko finalean gauzak ez zituen asko zobeto izan eta ura irauli zuen gaur zendako ez. Eta Merino zabalean jarri nahi izan du pilota boleaz eta haze begiratu. Merino gerantzun. Ifek pasatzen utzi dio, Laskurainek bostetik, Egurra. Atzeren nintzean ateaie, Urdinen pelota ateaie. Azkenean Urdinen pilota, bai, gehiagizkoak zirela eta edo izan
izan zitezkeela eta kezka edo beldurra azaldu zuten, baina Keinu ona, eta baita aprobetxamendua ere. Eraman Laskurainek, Titin gantxoa erdira ordea. Beste aukera bat, Keinu, Merinok gurutzatu, Xalak, jaso! Beste Keinu bat. Atzera Merinok, gaitzeko pilotaka da hori ere. Eraman Ifek, Titin bila, txokoan zoragarri utzidu. Zoragarri. Bai, baina... 6 eta 9. Merino nagusitasunei bikaina atatzen ari dek, Titin gaur efutue. 9. egin duen 9. Eta Aitor Zubietak beste etenaldi bat eskatu du, hause izango da, iragarkintzat egingo dugun, azken txartea. Zangoko muskuluak luzatzen, badakizue Aimar Meda kontrako final aurrekoan arazoak izan zituela azken tanto historiko hartan, epiko hartan. Merinok lurrera erori zutitu, ezkerra eskuina zertzen azkenean. Zango sagarrean arazo handia beintza, zaineldua izan zuen zutitu eta azkenean tantoa berak egin. Eta orain ere behartzen baldin badute nork daki. Laskurain. Labur gero zaio aritzi. Itini baztertu, Xala. Atzera. Xala bila doa. Gantxoa. Titinek eraman. Txokora. Jaso Titine, Xalak. Ezker sotamanoa. Eutsi Davide, gordu bete partidak. 450 pilotaka da. Botez jarri daiz. Ezker zeharra. Titinek efektoa, ezker horman arazoak, oraingoan ez. Eta oraingonetan David Merino pilota garbia galdu du. 10 eta 16. Lanak lehen esaten ari duena, Gasteizko partidu hartan ikusi ginen, baina oain jogatzen ari dien bezala ezinezkoa ematen dik. Xalak atzera, Titini pasa. Merino, zazpitik. Ezkerka da ikuskarria. Ezker hormarantz berriz ere. Joa bakarrik ez. Gainera sendotasuna, norabidea dena. Eutsi Merino, Xala, ez da sartu. Sartu inberra zeupan, bukatzeko. Laskurain, zazpitik. Erki Lasku. Xalaren ezkerkada bizia. 10-etik. Eutsi Merinok. Txistuak nori. Ditu bultzatzen, bikote gorri, Xala gaur ari den bultzatzen da jarrera ona, pasatzean bere jokui faltatzaio tanto atzu bukatzea. Merinoren bila doaz eta Herrio Serrei etzai hori gustatu. Baina txistu horiek soberan dira. Ifek bien tartera. Merino ibilia zinairik. Atzera Laskurainek, Erki. David, zazpitik. Eutsi. Laskurain. Atzera Ifek. Eta Merino larrian txan ikusten diat, Josean. Tanto ontan ekalduta ikusten diat. Merino larri ikusten diat. Eraman. Kanpora. Aukera ona izan du. Aukera ona izan du, baina kanpora joan zaio. Barruaziak.
irabazia. Kantageldin hemen atzen egon de, baina gaurre badik. Badu arazoren bat. Eta nik uste Aimarren eta Beroitzen kontrako azken kintze hartan Jogin Etxaniz gustura izango da. Aspeko zuzendari teknikoa. Enpresako bibikote sartu behit dituzte final gorenean eta enpresa bereko beste bi promoziokoan 18 eta 10. Pelotonek ez ziren baten alako zailtasun utzinik, baina izan naiz eta ez duela uste araziorik izango duen. Eraman Laskurainek. Merino. Piskala kargatu egizateko 5 minutuko etenaldia izan da, Nahikoa zalantza eraingo zuen. Apostuzaren artean eta. Gainera etorri zaio Xalari atzera Titinek. hemen di aurre lan hain datu, baina gehiagi ibili beharrik ez dik izan nahiko aurretatzea hor. Xala aire eta gutxi sartzen airek eta nik uste eutxiko jola. Titin erasoan Askurainek eraman gozatu gabe eta txapara! Ez du oso garbia izan hori, Erantzun aparta baina. Ezkerrez, baina ezkerrez nola kentzen duen. Ze minen duen, hor mine esan nahi dut, pelota egia ez du lautzi aurrego kuadrotan errematatzeko nuen. Ezkerrak inogaine bai, bikain. Beste bat, hau beste pa, eharra. Ondo atatzaiok, Lan benetan aipagarri egiten ari da. Titinek aukera eman dio Xalari bien tartera luze, jaso Titinek, gantxoa bikaina, ongi joan da bila eta ez du barkatu. 12 eta 18. Oraindik ere ez da hemen ezer erabaki. Atsedenaldia. Helen Azpeitian hor duzu ondoan. Entzute altzait, bai, orain bai. Atzera Laskurainek. Bizi baztertu gainera. Eraman ez, lauterdian jarri. Gaizto hauen ba. Laskurainen eskuinkada ere ederra. David Merino. Titin sartu nahi du, sartu da. Gozatu, kutxarre da hori Xalari, Titin aurrera, Pumpa laster sartu beharra, ongi moldatu da. Zazpien jarri du, pentsa. Arki baina, ongi joan eta 8 terdira. Erki Laskurainera. Asko aditu, bi atzelariak asko jokatzen ari. Asko jokatzen, baina beste maila bateko da Merino, beste maila bateko. Hola jokatzen dula, partiu txapelketa ikeragarri zindik. Honek gola berak izango izkiek irudik etzeo, baina semifinaletan dauen finaletan ematen ari da maila eman ezkeo.
esate bat zergatzela gobena dela. Laskurainek orain ja barkatzeko opariak egiteko lizentzia amaituta dagoenean pilota garbi-garbia galdu du. Bi besterik ez galdutakoak baina eutsi Lasku. Ige esan duan hori makina baten ahotan bazabilek, Josean, honetan atzelera ikonena Merino dela dio jende asko zago gune honetan. Bai, gero etxeok zehatzeik, gero urte osora hori zehatu behar dik, eta errebotea, Laskurainek. Errebotean izan da bai, errebotetzat apuntatzekoa. Urtea luze izateek eta honek gora berak izango izkip, baina guain ematen ari da maila, nik uste bestetatik, beste gainetik daula. Eskurain ere, zangoari tirak ari da, zangoei, esan beharko dugu biei ere baita. Lan errazik ez dago inorentzat. Joseba Arrutiren mezua. Miraria baino gehiago beharko da, Xalak eta Lasku irabazteko. Oso zail dituzte gauzak, baina nork daki, Joseba. Kumpako Anderrek esandakoak hitz batzuk merezi ditu. Dio Maite Ilarramendik. Zuei pasadizue pilota, errestoaren zain gaude. Bueno, ez dira lehen aipatu gabeko kontuak. Maite, baina bere alaxe galdetuko dio gure Joseni, honek ez du sekula paso egiten. Eraman Titiña, pilota zaila eraman du, Laskurain! Beste errebotera. Errebotera Oteboa, ez, hori ez. Eraman Merino. Gora eskarpatean. Ezker Urman gora. Laskurainek aldu duen hirugarrena. Nos da una fuerza, mucha fuerza, sí. Muy bien, a 2 tantos de la chapela. Sí, yo creo que estamos en eso y si Dios quiere, pues podemos llegar a casa. Gracias. Eskerrik asko. Bueno, Arantzazun Laskurainen alde otoitzean ari denen bat ere ezagutzen dugu, Falta izan da, epailearen ustez. Hala dirazu du epailea. Gero hinde pelota bai, ala matezin. 21 eta 13. Oantxe sinisten die, oantxe bai. 21 bai, kosta zaien. Siniste die, oaingo atzeneko zehoi, pinugoi, Merinona, ia benetan sinistuta, ia txapela berentzat izango ala. Horen dela 74 irabazi zuen, horen? Miguel, hau bukatuta dago. Bukatuta dago finala. Bai, ia jokatuan egin jakauta dago. Baina deportivamente lotzarritxe izen da. Ez pelota egitzik, pelotak. Horre pelotak, ez ziren sartu horre pelota. Da hau zaharzi hau bitxia. Eskerrik asko. Miguel Gallastegi. Pilotez oso kexu. Txokora Titiñek. Barruan da. Ariz Laskurain. Titiñek txapa bera. Aldatu egiten dela. Hasieran erabatekoak dira eta gero tanto gutxi batzuk jokatuta, ez asko gutxi batzuk jokatuta aldatu egiten da. 14 eta 21. Xala, atzera.
Hau pelota hubea arraskoa, Bikaine, pelota hubea. Gaitzakiarik bat ere gabea. Merino. Partidu pixkeat luze xamarraintzatak, Seiron da mazazpi pilotaka eta luze eta etenaldi asko. Pero Merinoren hori ere bai. Bestelare bai, bestelare etenaldi taktikore asko eta luze gire. Xalaren bolea. Itinen txokoan jakoa. Xalak bien tartera, Jaso, Augusto. Lasku. Eutxi Merino. Xalaren gantxoa. Txokora efektuarekin. Txokoan Xalak ere ormabikoa. Erraziritsiko da Xala. Beste ormabiko bat, alderantzizkoa. Itinen bere burua bota eta lurrera bota eta eraman. Baietz. Jaso. Xala. Tantoa ezin bukatu, eraman hori ere Titinei, bai duzte merituak, Buruz gain pasatzeko alegina, eraman hori ere Davidek. Txokoan bien tartera, eraman. Eta Merino berriz ere hankageldian da. Eta Merino zainelduarekin ezinean. Hogetan bezala xen. Titinek. Jaso, Xalaren botibolea, eraman Merino. Lurrean geratu da. Eta zer egin du Laskuk, Jokaldia alderantzizko efektuarekin eta Merino lurrean zegoelako eta txapagainean izan delako. 15 eta 21 bat. Eta honek jakina, nahita nahi ez. Aimarren eta Beroitzen aurkako final aurreko hartako azken tantua ekarri digu gogora. Ainoan Nafarroatik, haupa Xala eta Laskura indio, oraindik ere bultzaka, ez da hoaizki. Alaitz Bidesek, Baionatik internet bidez gaurko finala ikusten goraintziak, aita zuri ere. Zenbat bazterretatik, gaurko finalari begira pilotazaleak. Zale ez direnak zaletzeko moduko ikuskizuna baitira hauek. Maider ere, Auritzetik, Xala eta Laskuri bultzaka. Bueno, lehen luze iritsi da, zegoen gure Josan. Se sumara un título que a lo largo del partido se ha merecido que se lo llevaran a La Rioja. Tanto por la actuación de Titín como sobre todo por la vez en mocete David Merino, que todo el mundo está viendo que tenemos en perspectiva uno de los grandes zagueros de la época. Eduardo Gómez Elitzak. Eta hemen nahikoa istilu bada. Batzuek hau ez dela bidezkoa eta dagoen bezala itzuli egin behar duela diote. Beste berriz Iñaki Lertxunik esate baterako Twitter bidez galdera. Zema demora egon daiteke aldageletan. Araudian ez du hori zehazten. Barkatu. Circunstancias adversas para todos, para los pelotaris, para los que están esperando, para todos, Joaquín. Sí, la verdad que nadie desea esto, pero creo que a lo largo del partido la dureza y la tensión de una final se ha pasado factura a nivel muscular y tienen ahí, es uno de los gemelos y otro en el cuádriceps.
están ahí, a ver si los apañamos para poder terminar el partido. Argi, Aitor Zubietak ere ez bat. Aitor, zera, tanantzako txarra. Bai, ez, egia da, hau ez da hona inoetzat, ez, erritmoa erabat hausten du, nik ulertzen dute jendearen kexak, normala da, baina, bueno, medikoa da kasu hauetan bere iritzia baten duena, noiz atera, noiz geldetu partidua, eta oraingo zezen ez duen esanetan, ba itxaron egin beharrez, nire bikotearen zat, ez da ona argi dago, baina, bueno, itxaron egingo dugu, eta, bueno, ez da ila ezergarria izan dutzat. Zerrik asko. Lehengoan, golpe latza hartu zuen Aitor Zubieta. Hemen da, David Merino. Lauan utzi zuen. Zuri egin da dago. Datorren ostiralean hasiko da. Buruz buruko txapelketa nagusia. Bina guztiza jokatzeko moduan aldago. Bai, bila daude nekatuta, bai Lasku eta bai David. Bila daude hankatako arazoakin eta harik ez dituzte arazoak izango doni bukatzeko, baina nahiko nekatuta daude bilak. Hankak gemeloak, kuadrize, izkiok eta ez dakize esan dituen medikoa, baina, bueno, nekeen eragina da. Eskerrik asko. Esaten hain nintzei zuen moduan, datorren ostiralean han izango dituzue Urduñan, egun berean bada Sakanan promozio txapelketako partida bat, Ezkurdiak eta Korkak jokatuko dute, baina gu Urduñan izango gara buruz buruko txapelketa nagusiaren hasierako norgehiagokan. Alde batetik González, bestetik Urrutiko Etxea. Beraz bakizue, ostiral gauean ere, izango da zerekin gozatu. Eraman Merino. Erantzuna ona. Harinateak, ondo ikusiek. Askurain. Bi atzelariak arazoekin urduritasunak eragindakoa ere bai. Motore, Besok eta esku bikain zauzke. Oain ezkarkala bikain, Gora, da bukatu, Gora joan zaio, Laskuraini, 22 eta 15. Errioxarrak txapeldun, lehendabiziko aldiz, pilotaren historian bikote Errioxar bat, txapeldun, laugarren txapela Titin hirugarrenarentzat, historian 43 urterekin txapela, binakako txapela lortu duen lehenbiziko pilotaria, eta lehenbiziko txapela David Merino gaztearentzat. 22 urte besterik ez dagoeneko gorenean txapelketa ikaragarria egin du, txapelketako atzelaririk onena izan da, eta gainera txapeldu. Parece una forma de hablar. Hauxe da ben dagoen diru, hauxe. David, te comentaba que se dice muchas veces que hay que sufrir para ganar una chapela, y lo tuyo sí que ha sido sufrir. La verdad que ha sido un partido súper duro en una final. Siempre es dura, bueno, a mí me ha tocado, pero la verdad que esto es la hostia. No tengo palabras y la verdad que es la hostia. Y ganar además con Titín. ¿Con quién y con Titín? Pues sí, la verdad que el más grande de todos los tiempos para mí. El delantero riojano para mí es un ídolo y poder conseguir una chapela para mí es un sueño. No es que lo diga, es que es verdad que con 10 años soñaba ganar la chapela con y lo he conseguido. Para mí no puedo pedir más. Impresionante el partido que has jugado, impresionante. La verdad que sí, no me puedo quejar, no es una final. Las piernas no responden como un partido normal. Se sufre más, no me responden bien, pero bueno, hemos conseguido ganar, que hemos llegado a 22 y las finales son para ganarlas, no para jugarlas. Yo digo que hemos ganar, que es importantísimo. Luego, ganar es una cosa de ganar contra dos pelotarios como Xala y Lascurain. Sí, la verdad que sí, que no me puedo ir más. Jugar contra Xala y Lascurain, dos de los más grandes en el momento y con Titi, ¿no? Lo que ha dicho antes, ¿no? Para mí esto es la hostia, la verdad. En la mente que había todo, no puedo pedir más. Mención especial para la afición riojana. Sí, la verdad que sí, que se lo vean, se meten todas en el juego de todo el partido. Ha llenado Bilbao, 3.000 personas aquí. Había repartidos, pero la verdad que los riojanos, la verdad que pronto la sierra. ¿Para quién es esta chapela? Bueno, yo creo que se la dedica a todos que han estado conmigo durante todo este tiempo. Recuerdo cuando estaba mal, la enfermedad, todo. Siempre ha estado conmigo Chema, que fue uno de los partidos, Joaquín, todos. Y
y me dijo que la dedicara, así que me llama por él. Gracias. Vale, vale. Bai, eta David Merino entzun duzu eta ondoan Augusto Ibañez Titin Urugarrena dut. Titin, soriona. Gracias, gracias. Emocionadísimo. Sí, es para estar. La verdad es que, bueno, hemos sufrido, ha sido un campeonato que los dos creo que lo merecíamos y bueno, hoy toda esta gente, por toda la afición, mi mujer, mis hijos, toda la familia, pues bueno, es para estar emocionado y bueno, esto es deporte y la pelota pues bueno, tiene estos momentos de alegría, de emoción y muy agradecido a todos, a David, a Joaquín, ya te he dicho, como te he comentado antes, y muy agradecido a la pelota porque esto, pues bueno, con palabras no se puede describir. Cuarta txapela en el Parejas y el campeón más veterano de la historia. Bueno, esos son datos que están ahí y bueno, serán para recordar, pero bueno, yo para mí siempre he dicho y ahora por ganar o perder la final, pues lo importante es estar, ser competitivo, poder jugar ante este público, esta gente en los frontones, en los campeonatos y poder seguir disfrutando de la pelota que para mí es lo más importante. Vaya partidazo del chaval. ¿Cómo? Vaya partidazo, digo, del chaval. Sí, bueno, aquí sabíamos que teníamos que sufrir, esto es un frontón muy duro sobre todo para los zagueros, sabíamos que desde el principio pues ellos iban a hacer su juego, Lascurain también ha estado enorme, los dos delanteros, pues bueno, era difícil entrar y poder jugar adelante y la verdad es que se lo ha merecido, es un gran campeón, es un chaval que bueno, para mí pues la verdad es que ha sido un placer jugar con él, me ha ayudado mucho, hemos cogido los dos mucha confianza y bueno, así es un placer poder jugar a pelota. Zorionak, eskerrik asko. Merino eta Titin bi irabazleen hitzak, iritziak bildu ditugu, sentipenak, oso unkituta biak ere, normalaen moduan. Titinek debuta egin zuenean, oinez ikasi berria zen, David Merino. Eta elkarrekin irabazi dute, batak 43, besteak 22. Elkarrekin bat, arnasa pixka bat hartzen dugun denok. Txapeldun orde, Xala eta Lascurain. Irribarretsu, baina nik uste tristura latza izango dutela barruan. Lapurtarrak eta Gipuzkoarrak eta hemen dituzue koparik haundienak altxatzen Trizioko izar haundia, Trizioko izar historikoa eta Bilardetorreko izar piztu berria, bikote latza haundia osatu dute. Elkarrekin jarriko ote dituzte ba, etorri gintuan egun batean, Joxan, bikoteak nola osatuko ote zituzten eta artean eragaki gabe zegoenean. Eta igual, Errioxan partidu batzu jartzeko eta bar da. Ote dute bikoterik eta bikote latza osatu dute. Ikeragarri, bat txapeleta guztien izan dona, Merino ikusgarrizko txapelketa hili bukara, no hain diogueto. Eta hain dititineke pelotai abileek eta pelota aurren arrametakoa tantoa ondo bukatzen di, defensa latza, langile, pelota kendu. Baina, bikote ona osatu eta txapelketan partioa ondo ikin dizkie. Daukean guzti eman die. Bai, horixe. Gusturago Titin zaharra. 43 urte. Eta pelota asko buitu Errioxan, Alkarrekin da oso pelota zale beroa, Errioxarra eta surtan zerek. Pelota zale guzti, surtan. Ardo trago bat egin Zatotik.